Duna baten gainaldean eraikita dago Legallon Ver. Ozeanoa braustaka abitzen da, zientoka maskorrek elkari gurstean egiten duten hotz latza. Bitzesko mendela ageri da hondartzan. Han hemen ezpata belarrak, zilarrezko zurden antzeko. Kalatxori bat topatu nuen lurrean hilda, tripaz gora, begiak dilista horizkak bihurtuta. Hankabat katigaturik zeukan autoa usteko zaila mugatzen duen sare metalikoan. Ate aurrean pilaturiko ondartontorra kendu behar izan nuen etxera sartzeko. Aldarte eskasa nuen alako zereginari ekiteko, baina egin nuen, negar muzinak gora behera. Paraje honetan, haizea hain da zakarra, area zarraietatik ere barneratzen da. Pala bat behar da eskura, beste toki batzuetan eskularruak edo eltxoen aurkako ukendua behar izaten diren moduan. Argiak piztu eta poltsan ekarritako mokadu bat marruskatu nuen nire puska kantolatu bitartean. Idaztera etorri naiz, boligrafoa pikotxa bihurtu zait baina. Idatzi egingo dut, kontakizun dudana, idatziz jartzeak nolabaiteko ileskortasun sentipena emango didalako. Sentipen erabat erridikulua bestalde. Ahatik, oraingoan ere paperek aterako naute gaitzetik. Orrialde bat egunero. Neurri hori ezarri diot neure buruari. Mahaian paratu ditut kuadernoa, hiztegia, erlojua, telefonoa eta infusioa. Mendafin, melisa eta eskilore egoski lasaigarria. Dozena erdi bat hartzen dut egunero. Gauetan, deprax. Ez dago mina arintzerik.